Bai, arratsalde on, eguerdi on, hizkuntza normalkuntza teknikari zareten guztioi, neu bezala. Jarduera aurkeztu aurretik, emaiozue begiratu bat argazki honi, zehorra saltzen bait dira azken 10 urteotako euskal abeslari eta talde askoren diskoen azalak. Hortaz, 15 segundu, demora labur tarte bat, ia horietatik zenbat ezagutzen dituzuen. Azken 10 urte hauetakoa dira, Bueno, norberaren hausnar honek balio dezala. Aurrera, bai hanek eta bai biok tximeleta ditugu sabelean momentu honetan, gerora espero ezagun ondo bidean ez izatea, baina momentu honetan bai. Ia jardun honen ondoren lasaitzen geran. Ekin dizaion bada. Euskarazko kanturik gustokoena aukeratzeko jarduera prestatu elkarrekin, gaztezulo.comen baitan dago, eta azkeneko 10 urte hauetara mugatu dugu. Jarduera honen aurrekariak azalduko ditut, lehenengo, gero ze helburutan eragin nahi den, eta gero jarduera bera azalduko dugu. Aurrekariak, hizkuntza normalkuntzan gabiltzan ontzat, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan nahiko esker honeko etapa dira, bi horietxek. Egiten dugun lanak, generalean, eragina izan ohi duelako. DBH-en eta batxilergoan ordea, esaliteke etapa horiek esker txarrekoa direla. Erein bai, lehen beste izlari batek aipatu duen bezala, erein bai, baina uzta askotan ez dugu geuk ikusten, ez dugu geuk jasotzen. Hortaz, hamu gutxi dugu, nerabeen hizkuntz jokaeran eragiteko. Baina, iruipena daukat, musika izan litekela nerabeak erakartzeko hamu gutxi horietako bat. Euskarak eta euskal kulturak elkar elikatuz aritu behar dute. Euskal kultura ezagutzeak, be hori maitatzeak harriko du, eta euskal kultura ezagutu eta maitatu ezkero, euskara hizkuntza ikasteko eta erabiltzeko motivazio are eta handiagoa. Atzo Jon Sarasuak erronka bota zigun, eskolak hizkuntza normalkuntzan 3 egiteko dituela esanez, ezta? Hirugarrenean euskal kulturgintza ezagutarazteko esan zigun, kontua da horren barruan irakasleok askotan joi degula, euskal kultura lotzen dugu tradizionalarekin, aspaldikoarekin, zaharrarekin. Hori baztertu gabe, baina nek uste garrantzitsu dela gaur egungo, 21. mendeko 2011ko euskal kulturgintzaren zabalkundeare egitea. Eta ez dakit danok hortaz jabe geran. Hortaz, jarduera hontan, proposatzen dena da euskal musikagintzaren transmisio sinkronikoa. Sinkronikoa diodanan da, momentuan egiten den hau, momentuan transmititzea, momentuan hartzaileek jasotzea. Esandakoa, atzera begirakoa baztertu gabe. Biak modu osagarrian ulertzen ditudalako. Musikak pertsonengan irismen berezia du, atzo Jon Sarasuak ere esan zuen, zenbait kanta, erraietaraino iriste zaizkigu, zenbait kanta, ungitu egin gaitzake kanta batek, alaitu, nostalgia jota utzi, alegia, musikak emozioak sortzen dizkigu. Eta gainera, lotura afektiboak eraikitzen lagundu ere bai. Hau dena gainera, emoziona eta lotura afektiboena nerabezaroan biderkatu egiten dela esango nuke. Garaikiderekin jarraituz, neuk 40 urte bete berria ditut, eta ikusten dudanez, hemengo jentsuenak ere hor nunbait edo hortik gogora. Bai, orduan, bagoaz geure gelara, euskal kulturgintza
gaur egungoaren zabalkunde egitea, eta musikare dagokionez, buruatzen zaizkigunak dira, hori, Lauteiatu, Ertzainaken aitormena, ia jabetzen geran. 2011an ditugun neskamutilek, DBH eta Batxiergoan, hauentzat Lauteiatu oso aspaldiko kontua da. Ertzainaken aitormena kantu ere 1981an argitaratutakoa da. Hortaz, DBH eta Batxiergoko gure neskamutilak artean jaio gabe zeuden. Geuretzat nahikoa garaikidea dena, eurentzat ez da garaikidea. Bai? Horregatik, azken 10 urte hauetako tarte honen aukeraketa. Beste zalantza bat, eta hau ere eskolak egiteko alda. Jon Sarasuak ala balin badio, beharko heldu. Elena Gore zalantzau izan adet, baina agian beste herrialde normalizatuetako berri izango bagenu, behin kazetari batek komentatu zidan. Estatu Batuetan egindako egonaldi batean, Bostonen institutu batetako eskolaumeak rock kontzertu batetara eraman zituzten, arratsalde batez. Oso gauza arrunta euren artean. Agian geuk ere normaltasun horrekin ikusi beharko genituzke tankera hontako ekimenak. Bestalde, jarduera hau, egin batean testatuta dago, probatuta dago. Iaz Donostiako berritzegunean 2008 eta 2010ko Euskal Kanturik gustukoenaren jarduera egin genuelako eta gainera Donostiako zenbait ikastetxeetan aurrera eraman zelako, gauzatu egin zelako. Balorazioa positibo xamarra izan zen. Hortaz, probatuta dagoen kontu bada. Ikaslei begira balio lezake jarduera honek begiak zabalarazteko. Euskarak gozatzeko ere balio duela. Ikus dezaten ikasleek. Behin aurrekari hauek azalduta, jarduera honekin landu daitezken helburuak aitatu nahi ditut. Horretarako oso baliagarria zait, iaz jardunaldi hauetan, Euskal Elkarteen topaguneak, Urtsintxa eskolak eta soziolinguistika klasterrak aurkeztutako matrize hau. Beraz, hontan oinarrituko naiz. Gazteen euskararen erabileran eragiten duten faktore horien artean, 12 horien artean, hizkuntzarekiko gizarte pertzepzioan eragin lezake jarduera honek. Zergatik? Oraindik geure gizartean 2011an oraindik tamalez, euskararekiko eta euskal kulturarekiko zenbait aurreiritzi eta sinesmen edo uste batzuk funtzionatzen dutelako. Moderno alda euskara eta euskal kultura zenbaitek zalantza egiten dute. Baserrikoa, ala kalekoa, askok euskal kultura eta euskara baserriarekin eta Ximaur usainarekin lotzen dute, edo Santo Tomas Eguneko txistorren usainarekin. Erakargarria alda, zenbait ikasleentzat, euskara eta euskal kultura aspergarria dira. Gazteena alda, eurena propioa alda. Galdera bezala plantatu ditut, baina neuk behintzat eskolan ikasleen artean ikusten dut, horrelako ustelak oraindik badirautela. Hortaz, geure egitekoare izaliteke ustel hauek desaktibatzen laguntzea. Aurrera. Pertsona eta talde erreferenteak. Nerabezaroan garrantzi izugarria dute, pertsona erreferenteek. Maila mikroan, naiz makroan. Kasu honetan, jarduera honek maila makroan lagundu lezake. Nerabezaroan musikariak euren erreferente eta batzuetan idolo ere badirelako. Gure ikasle askoren idolo dira hauek. Lady Gaga, Dani Martin, Rihanna, Melendi, Shakira eta enparauak. Hauetaz gain,
Beste hauek ere zergatik ez. Kentzazpi, Gose, Zea Maiz, Berritxarrak, Fermi Buruza, Peritxe eta Porrotx, eta abar luze bat. Kontsumo eskaintza. Bueno, musikagintzaren hau, aztertu ezagun ekonomia edo marketing ikuspuntu batetik. Lehendabizi eskariaren aldetik, jendeak zer erosi nahi duen, zer gustu dituen, zer erosi, kakotxera artean noski, eta gero, ea eskaintza horretara ondo egokitzen den ala ez. Eskaria aztertzeko, orain dela 4 bat urte Euskal Herri osoan egindako azterketa sakon batetik hartutako taula hau dabilkit. Eta hemen ikusten dena da, musika generotan banatuta, adin tarte bakoitzak ze musika genero duen gustokoen. Orduan, ez dakit hor atzetik askori ikusten den, baino musika estilo bakoitzean, guri dagokigun, guri ikasleen tartea 15-24 bitartekoa da. Hortaz, musika estilo bakoitzean, goiko zerrenda, gris iluneko hori da guri dagokiguna. Ze musika genero dituzte gustokoen gure ikasleek? Pop rocka oso nabarmen. Ikusten dezuenez, folka, musika klasikoa, euskal musika herrikoia, musika melodikoa gehiagiez, zer gehiago? Teknomusika, musika dantzagarria, eta rapare bai. Oraindik maila txikian, baino joera azkor nabarmena du. Eta euskal musikaren eskaintza nola egokitzen da? Jendeak eskatzen duenari. Bueno, euskal musikaren eskaintza estiloetan sailkatuta, estilo asko lantzen dira gaur egun. Gutako asko gazte ginen 80ko hamarkadan, hain mitifikatuta dugun hamarkada hortan, baina orduan esan liteke aniztasuna nahikoa txikia zela. Euskal rock radikalean aukera handia zegoen, gero Itoitz, Irla bat zen, betiko abeslariak, Mikel Laboa, Xabi Arlete, Lourdes Iriondo eta hortxe zebiltzan oraindik, eta folklore taldeak ebai, eta ezer gutxi gehiago. 80ko hamarkadan, hortaz, aniztasun gutxi. Gaur egun ordea, askotarikoa da euskal musikagintzaren eskaintza. Askotarikoa da. Agian ez nahi ainakoa. Ze pop rockean, eskan, trikipopean, heavyan, rock gogorrean, hor talde asko daude eta aukera zabala. Rapean, oraindik oso gutxi. Baina hau ere, hasi berri den fenomeno bada gure artean. Hortaz, eskaintza askotarikoa bai, agian ez nahi ainakoa, baina bai askotarikoa. Kalitatezkoa, baita ere. Auzo herrietan bezala. Denetik aurkitu genezake, txarrak, erdipurdikoak, onak, osonak, bikainak, kantu eta talde bikainik ere badago. Egon badago. Eta beste faktore hontan ere eragin nahiko luke jarduera honek. Input mediatikoetan. Komunikazioaren ikuspegi klasiko arruntetik, emailea, kanala eta hartzailea. Emaileak musika sortzailea lirateke, abeslariak naiz musika taldeak, eta esan dugu eskaintza askotarikoa eta kalitatezkoa ere badagoela. Hartzaileen gustoak, entzule posibleen gustoak ere ikusi ditugu. Hor esango nuke ez dagoela nahikoa ondo egokitzen dela eskaintza hartzaileen gustuari. Hortaz agian transmisio horrek nun egiten du kale, kanalean esango nuke. Kanalak duela marka batzu baino ugariagoa dira,
asko dira gaur egun, eta fokoa jarriko nuke hori, zeintzu diren irrati, telebista, internet, eta bar. Foko agian irratietan jarrita, DH eta batxierroko ikasleek batez ere irrati formulak entzuten dituzte. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan Gaztea irratia eta los 40 principales dira entzunenak. Gaztea irratiak iaz audientzi kontutan los 40 principalesi aurre hartu zion. Hortaz, datu interesgarria. Baina azter dezagun gaur egun Gaztea irratiaren eskaintza zein den. Iaz egindako entzuketa dira, denera 118 kantu, horietatik ingelesez 165, gazteleraz 119, 101 frantsesez eta 114 besterik ez euskeraz. Lagina ez da ikaragarria handia, baina uste datua nahiko esanguratsua dela. Azken urteotako gaztearen jokaera honek eztabaida biziak sortzen ditu, aldeko naiz kontrako iritziak. Los 40 principales ere ezaguna dago. Musika daukionez, musika oso komertziala jartzen dute, gehienetan dantzagarria dena. Hizkuntzari dagokionez, ingelesezko kantuak, Estatu Batuetatik eta Erresuma Batuetik datozenak, bestetik gazteleraz ere kantu ugari, Espainiatik naiz Latinoameriketatik datozenak, euskal musika izpirik ordea ez, bat ere ez. Zein ote dan arazoa? Arrazoi teknikorik ez dago. Zekero, provintzia mailako deskonexioak egiten bai dituzte, albisteak, eguraldia eta publizitatea emateko. Neu behintzat, entzun izan ditut, Donostiari dagozkion albisteak. Baina hemen, erabaki badago, euskal musikarik ez emititzekoa. Bueno, helburu horietan eragin nahi izan da, planteatzen dugun jarduera, lehen esan dakoa da. Euskarazko kanturik gustukoena aukeratu nahiko genuke, ahalik eta jende gehienen artean. Gaztezulo aldizkariaren eta gaztezulo.comen baitan dago, jarduera hau. Gauza bat, zuetako gehienok gaztezuloren berri izango dezue. Dena den, gaztezuloren berri izan, ala ez, orain irtetzean, sarrera nagusiaren ondoan, eskubialdean, mahai bat jarri dugu, eta bertan, horrelako horri badukazue, nahiko laburrean, gaztezuloren berri ematen duena, eta denok ere eskuragarri gaztezulo aldizkarien ale bat. Bueno, eta barira jarduera azalduko dugu.